Utzegin ez etxi kandelak itzali, goxoki bat eman zure lagun guztiei. Tira gero belarritik urte bakoitzeko. Lucia. Gutxi botera ez, hemen ez, heldu. Txerita hemen. Goxoa dago, Eba? A ver. Kilo, venga, enfu. Baina bukaeran jarri dut. Kalbari. Son dos. Mila kilo zorion. Ez kendu. Ez que Alban ez da grabatu. urte berri bat Utzurako bazten. Gaietzaz martu zenbat Uzun betetzen. Zergatik ez ditugu txalokatzen batzen. Txalo bi, Egurtagarria, benetan handia, urte bat gehiago, bete duzu kutxuna, bihotz esaten dizu, zorionak guaztana. Aupa, Mateo! Mateo da. orain, baratu behar dute. Karen, goxoa dago? Martin, goxoa dago bizkotxoa. Bai, eta noren urte betetzea ospatu dugu gaur? Alba? Eta norena? Mateorena. Bezala salido. Daniela! Goxoa dago? Mateo, emango didazu kandela, mesedez? Bizkotxoa goxoa, Gonzalo? Goxoa dago? Alba, Magi, ane, abestuko diozue Albari zorionak? Abestu. Gitarra jota abestu. Nola abesten dezue? Naizu Alba. Alba zorionak beti. Goxoa dago, Barbara. Luisa, goxoa dago? Gabriela, poliki, hori handia da, poliki.